Nik esango nuke trantsizio hau aurrera eramateko nolabait bi politika mota orokor ditugula. Alde batetik arintzea, hau da isurpenak murriztea, eta beste alde batetik inpaktuei edo nola ere izango ditugun inpaktuei aurre egiteko egokitzapen neurriak hartzea. Nola? Euskal Autonomia Erkidegoan badakigu energia, garraioa eta industria direla isurpen gehien sortzen dituzten arloak, orduan horiek nola deskarbonizatu. Bestalde, badakigu ere bai, Euskal Herriak jasoko dituela hainbat inpaktu, debagoiena barne, bero boladak, muturreko gertakariak areagotuko dira, honek ere inpaktu ekonomikoak izan ditzake. Orduan, horri nola aurre egin, lehenengo arrisku analizi bat egin behar da, zeintzuk izango dira leku bakoitzean, lekuz leku aldatuko baitira, leku bakoitzean zeintzuk izango diren aurre egin beharreko arriskuak, eta behin horiek identifikatuta, pentsatu zeintzuk izan daitezkeen aurre egiteko neurri egokienak. Badaude plan batzuk, esango nuke orain arte indar gehiago jarri dela arintzean, hau da, klima aldaketa gelditzean, nolabait, eta egokitzapena baztertua egon da. Gaur egun badakigu inpaktu batzuk jasango ditugula, eta beraz hori ere aurrera eraman behar dugulako. Baina egokitzapena oso tokian tokikoa da. Berez hemen udalerriak eta mankomunidadeek protagonismo handia izan dezakete, neurri asko hartu ditzakete, euren lurraldea seguruagoa egiteko,